oporretara goaz, gaurkoa eta gero. Denboraldiko azkena, 3 denboraldi izan dira, eta hori bat izan da miluze izaten jarraitzeko aukera izatea denboraldi honetan. Eta... Oso no, Oso eskertuta, Zuentzat, adakigu, bizi estilo bat, Zalantzari, zer zara? Miluzea? Hori ba. Europe bai, datozela azkena! Gure lehiaketa! Beina eta Nerea, Maki eta Miren, Maria eta Maia den! Gabon! Beina, Nerea ze moduz? Zondo. 17. saioa gure veteranoentzat hau pazuek, 7.500 euro eskuratuta. Ikasturtea amaierako meben bola, alegia zuen kontu. Eta jakin nahi duguna da, oporretatik hueltan, gurekin gogoratuko zareten. Hombre, Ondo. Gogoratu. Alegia, oroitzapen materialak. Opariak, bai? Ulertu da? Oso sigurra gara. Azpimarratu bat. Igual imanen bat edo, ez da? Bueno, igual bi. Boligrafo bat. Zalea gara, Oporretarako gogoa, baina, Nerea? Bai, talasai egon. Diru pixa gastatzeko. Ondo, da dirua gastatu, irabazitako dirua gastatu. Lan dituzu, Bestak beste hirugarren denboraldi honetako izarretako batzuk izan zarete zalantza barik. 17 saio barin esaten da, Nerea baina kostata. Bai. Sufrituta. Gaur aldi berean, jokoan jarraipena, ez da? Hurrengo ikasturtean bueltan izango dira, ez? Errepikatzaileak? Kasu honetan, errepikatzaile izatea oso nahi. Bai, zondo. Beñatetan ere indartsu gatoz? Bai. Azkenari ekiteko gogoz? Bai. Hau pasuek, ongietorri. Mai eta Miren, txalo, bai, ez geratu hor. Bai, indartsu da. Ez barruan utzi. Txalo gotzeko gogori. Mai eta Miren, zer moduz? Ondo. Bueno, tiralari, ari gara gu. A ber, finalen bat gaur. Finalari baino tiralari. Ez dugu finali jokatu? Momentuz. Zuek ere, gaur azken saioa baita, udako porrak hartu horretik. Udan gastatu elizateko horrela, sos batzuk eramatea. A ber, zehose bai. Zertan, Mai? Seguramente juerran. Bai, esango nizuke zerbait museoren baterako sarrera, baina egia. Ze festa dira horrela, egin marko bagenu podium bat, udako festak. Antzarrak. Antzarrak, bai, Begira, Eibartik lekitxora joera handia dago. Bueno, nik uda pasatzen dutan, osake. Dos, bale. Eta parkatzeko eta zer moduz? Goikaldien. Ondo, ostarako dago da. Miren zuk, beste parandare emate ipatzekotan? Arratiak. Bai, eta hori izaten da? Ibarko mendi batean. Bale. Arrate mendian. Bale. Iraiak 8. Bordak eta bertara joan, festa pasati egitako bat, ez da? Zago, txarto? Bueno, hoi guztiak iritsi aurretik noski, ikasturte amaierako festa moduko bat. Zueko gogan dituzue? DBH-ko ikasturte amaierako festa eta emanaldia eta antzerkia eta... Guk utzitzen genuen, Ez, Nik bai. Ibarren, ikasturte bukaera, baina ez dago, ez zer roztatzeko. Poliki, guk San Juanekin. Ados, zu Miren? Nik bai, inditxut. Antzerki, antzerkia ez, baina ikuskizun bat. Txirula jo eta horrelakoak. Guk egite, nik izan kaxia, no, esaterako. Ikasturte amaierako zeran. Zu jarri betarako batzuk eta akorde bat hartu eta aurrera. Eta begira non bukatu dugun. Dena dela, bikote, animo, gaur diru pixka bat aldela, Bai. Zorte hon. Ze moduz? Maria eta Maialen? Txalo gehiago, Kotxeari gara, nahi eta ezin. Maria beberan burue animatzen. Txalo zein derrutuz, bai. Maria Maialen ze moduz? Ondo. Bueno, azken eguntxu, guretzat oporrak hartu aurretik, baina indartzu zatozia zaudete. Bai. Ondo, Maria, zer zarie? Lagunek, unibertsitateko lagunek. Ikaskideak, Maialen, eta zer zan kontu hemen, miluzen parte hartzeko gogoz zabiltzie denbora asko. Bai. Bueno, gure inguruko asko etorri dionea. Eta zeta genuen baga, urrengungu. Ikaskide gehiago edo etorri dira edo? Ez, goierriko jendea eta aldetik. Ze ikasten ari zarete bide batez? Fisio. Fisioterapia. Beti egondo lagun fisioak izatie. Gozo altuak, dio bere, bizkarreko arazoak. Eta bajuke baita ozki egoz. Bueno, bai. Baina gu altua bai gara. Bai. Gure erreparatu. Eta zer da, pustu bat egin zui benetan? Etortzeko na edo zara kontue? Bai. Hori, beti ongara etorri ez etorri, eta azkenean eran nahiak esan uzkun, ez da zbi fateko, eta hola xeo azkenean. Haupa bainat. Hementxe. Bi kainatako zizkigula etortzen maginen eta... Etortze utxagatik jaira bazi dute hori. Bai, jazta. Bi kainatik. Beñat, anaia? Bai. Beñat.
Beste bien. Urrengoan beha. Finaltxu edo egin eskero, bainaten zabaizu ezer egongo da. Bueno, pentsako du. Bai. Zeo ze, ropa Zeo ditxure ze, bat zeo ze, egongo bai. da. Maialen, Txilera joateko asmoz? Bai, hori da, bai. A ber, ja hori aurten ja urrengo urtean anin praktikak, lehenengo 4 isa. Ados. Eta gero buelta. Ondo? Bai. Ondo? Zein tentzioarekin, Maria Maialen? Noiz. Gaur miluzen, momentuz. Miluzen? Bai. Ba, botea eramaten. Lehenengo finalera jau. Vale, lehentasunak. Eta bai, ondo pasatzea eta alba diru pixka atatzea. Ordenean orduan, zakua, eta gero igual ondo pasa. Ez, zakuan finalea zailkatu Eta gero ondo pasa. Hasiko gara, kontrako ordenean. Ondo pasatzen hasi bada ezpada, eta gerokoak. Ba, ongitorri, bikote? Eskerrik asko. Noski ba, ondo pasa. Bai, Venga, txalo. gaur, txalo eguna. Txalo eguna. Segura, ba. Nion, ondo pasa, finalera zailkatu. Eta irabazi, 19.450 euro! Oporretara joateko, lasai. Oso ondo. Ahí está. Iritsi oporretara, jatetxera eta arroza eta denoi, terraza guztia nire kontu. Baita aguraengo lagunai ere, apatu? Toma, txalo. Oso ondo. Aniturri ikastetxekoa. Maria eta Maialen, zuek erabaki, zertan hasi nahi duzu, Potokumeak, trigoren berbak ikusi makusi. Potokume. Bertxotan, beinatetan erea, zertan jarriko ditugu? Ikusi makusi. Erto da, trigoren berbak, Mai eta Miren entzat. Beinat eta nerea. Oporretara joan horretik ezinbestekoa. Zakua! Maleta, aurrena maleta ingo dugu. Ondo baina, desioak eta argi utzita, maleta ingo dugu. Erne? Tximeleta, bularretakoa, trajea, kapela, txankleta, baino jantzia, bota eta alkandora. Demora bainat? Kapela? 5. Tximeleta nerea? 6. Txankleta? 5. Bularretakoa? 2. Alkandora? 7. Bota? 7. Trajea? 1. Baino jantzia? 8. Kapela? 2. Tximeleta? 1. Txankleta? 3. Bularretakoa? 2. Alkandora? 7. Bota? 7. Trajea? 6. Baino jantzia? 6. Kapela? 2. Tximeleta? 1. Txankleta? 8. Bularretakoa? 2. Alkandora? Maleta utxik? Oporra behar ditugu. Oporrak baritu. Maleta, sostena pakarrik. Ondo, bueno. Zupakizu zelduk on, Bai, nire za? sostena pakarrik oporretan. 10 puntu! Bai. Orain moda danin kentzie. Noski. Da sosten barik ibiltzie. Bueno. Bai, miren, liburu txubet bai opolatarako, Eta handu lertxun direna badan, basko zederra, Berbelitzen iztegia liburutik hartutako hitz egin osatu dugu taula, denpora maie. Garbia. Itxa. Garbia. Larria. Garbia. Aratza. Alokairuan. Akuran. Zorigaitza. Malurra. Iluna, zurbila. Itxa. Handia. Larria. Sekula, inoiz ez. Egundo. Zerbaiten atzetik. Zurrean. Jipoitu. Blastiatu. Opo maie. Hau da, markagailua blastiatzea. Ondo, 1 puntu lehenbizikoan oso. Oso ondo. Maria eta Maialen, gai jartzailea iruditu bain, ezta? Maria eta Maialen. Txirritatxo oporretara joateko desiatzen hau ere, Bai. Erne, hemen txeitzak eta oinak. Eta guazen. Oporrak iritsiko, Direla. pasa dira hotz, Gogoa. eta joango gara, Ondartzara. belzuko dira, Azalak. udarako arroparen, Bila. arakatzean, Apalak.
Bainu jantzia probatu, Eta. non daude. Tralak. Bueno. Zabargatu. Ia ikusi egingo dugu zertatu de, Non daude? Non daude? Abdominalak. Abdominalak, bai. 60 puntu Ondo. Zentzun dut. Zentzun duzu? Ibili zarala oporratarako tableta daukazu. Bai. Zentzun dut. Hoga, segulako Zuzu sinisten edo, orain? Hoga, segulako tableta. Ikusi nahi duzu, Bai. A ver. Begira. Ikusi. Jotxalo, orain. Entzun dut, Guau. Zer labetan? Hoxe bakarra. Beñatetan erea, ez gara beretik ifina, zi? Bate. Orain bai, imintzio agartu lekua, Magita Miren bezaldean. Animo, ez dutu tableta? Demora. Ipurdia. Kakain. Txakurrak. Katuak. Deiak, zezenak. Zer da hori? Zer da? Zer? Mokordoa. Bueno, baina zer da? Bai. Simaurra. Hori da. Txikia. Ordaindu billetia. Txartela. Kredito txartela. Osondo. Hegazkina bidaiatu. Itxasua. Hegazkina aterrizatu. Lurrera jauzi. Itxasua. Bezarkatu. Despedida. Non gaude? Aireportuan norbait da donean, despedida. Zertan hori da? Bezarkatu. Bai. Ondo. Gauza oso ederra da. Bai. Horreri begiratzen egotin askotan bakarrik egoten nahiena, da ikustat batzuk haulan agurre egiten edo ongietorri da. Zein bidi. Baina joaten zara hortara? Ez. Antzaudela, aprobetxatuz, Baina bertan dio. egon da ikusi ez, eta zein bidi bi lagun edo bi maitet dienak. Uste nuen irazki, loiura no, arratxalde pasada. Ezarka batzuk ikustera. Gabardina batekin. 60 puntu. Krispeta gartu. Ondo. Magita Miren, besarkada bat. Zondo. Eta orain imintzioak, orain Maria eta Maialen bestaldean. Holastu beldurik gabe, bikote? Animo, denbora. Amen. Apaiza. Apaiza. Rokerua. Zehazki? Metalero. Bai. Bai, jebia, aparte jebia, bai. Amen! Etxia. Telebista. Borobila. Antena. Mapa. Borobila. Ikusi Gitarra. Telebista. Haundie. Kontzertu bat. Ez, bueno. Zer. Festivala. Estenatorizua. Bueno. Goran. Oltza. Karpa. Herriko. Non gaude? Herriko festak. Karpa. Ia hirugarrena, Haundie. bien artean. Elefantia. Elefantea. Bai. Eta Elefantea eta zezena. Ñu. Zoologikoa. Elefantea bau. Elefantea Eta jileta. Zirkoa. Zirkoa galanta, bai. Takilaria. Hartu lekue. Takilaria. Mauta. Gidaria. Apaiz jebia oso ondo, hori bai. Gidariak elefantide, bai? Bai, baina asmatzea falta. Asmatu ez, Hori, baina. Gaztetxea denon etxea. Bueno. Hala esaten da, Gaina potu oso. Gaztetxea denon etxea, zu. Bai. Ondo? Esan zu honen herrikoa nadala. Bai, ondo, Agurengo gaztetxea? Bueno. Jotxalo, orai berriz. Lehen, saio hasi aurretik, agurengo gaztetxea, bai oso ondo, eta orain grabatzen hasi, eta gu liburutegia, maite dugu, Maria Maialen hartu lekua, peinatetan erea bestaldean. Gurasoek badakite, joaten zaretela. Eta hori ona gainera. Isildu egingo naiz, eta denbora, bega. Korrika, maratoi bat. Isilik, Kotxean, Formula. tunela. Oso ondo. Bai. Tunela basatzen. Olatuak, itxasoa, ozeanoa. Surfa. Windsurf. Ta? Olatu bat Olatu bat hartu. hartu surfiten. Bai. Ondo.
txakurra. Otsoa. Otsoa, eta txanagorritxu. Ez. Otsoa eta historia. Txakurra. Txakurra eta... Txakurra. Jabea txakurra hartzen, txakurra zaintzen, txakurra akogitzen, adoptatzen. Txakurrak... Abandonatu bat hartzen. Txakurra baikoa. Pertsona da, txakurra abandonatu bat adoptatzen edo hartzen. Errezkata zen, ondo. Bai. Bueno, gero zego gorra bebe bai, zu oporratarata joan da, jendeak... Hori eslogan zen ez da, berak eluke egingo. Egize da? Bai, nok eitzen da hori. Nerto zuek, irurogina! Eroglifikoak. Badakizu eroglio tojara doa. Tojara? Bai. Maletan alborno zabakarrik. Eramango du, da lasai egongo da. Ikusi duzu eroglifikoa, Egongo da lasai, atxeden hartzen. Bueno, beharra baduta. Beharra duelako, eta, bueno, burmuina... Ondo, osasun mentala eta hori. Deskantzatzen. Gauze bat esangot, azken egunien, Miluzeko azken egunien, demoraldiko azken egunien. Aupa gure eroglifikoak. Ze eroglifiko Aupa eroglifiko. Benetan. Egia da. Oso zaila da hau dana egitea. Egia da, hau guztia sortu alizateko miserian bizi dela bera. Bueno, baina, gozatzen dugu gori artistak eta askotan hori izaten. Oso zaila da, azten gara danok egiten eta bat edo bi egite ditugu, baina hemen Ona. ditugun guztiak sortzeko benetan berezia izan behar da. Bale, bainat nerea. Hori esan da. Hori esan da. Bai? Asmatuko? Prest. Lehenengoa denpora. Asteburuan joan naiz. Karratea. Karrantzara. Bikain! Antzarra ikusten dugu, antzara eta karra elejalderen burua. Karra antzara da. Karra antzara. Oso ondo? Beste plan bat. Ondo? Udarako. Bigarrena, denpora. Dieta guztietan beharko dituzu. Bai. Karbohidratoak. Ez. Hidratoak. Bai. Hidratotoak. Guau! Greziar mitologiako monstru hori hidra da. Oso ondo, baina? Zertu dizu, hidra eta toak behien hidratoak. Oso ondo. Ederto. Antropologian doktorea zirudien hidratotoa esan duen arte. Bueno, hori ere kultura baita, ondo, en puntu. Mai eta miren. Bieroglifiko, segun zain. Lehenenkoa denpora. Maiten induela. Zidan... Bai? Esan zidan. Bai. No. Bai. Irakurtzen hasiko gara, eta hor, zidan, baina santua da. San zidan. Esan zidan. Bigarna, denpora. Mesedez, ozenago. Bai? Mintzatu. Bai. Ondo. Minota. Intza ikusten dugu, tu, mintzatu. Mintzatu? Bikain? Ondo, eibartarrak ondo, Oso zine, un puntu zuen zatere. Ondo. Mari eta Maialen, eroglifiko pari asmatzeko gogoz. Bai, Erto. gogoa bai. Bueno, bada zer. Lehenengoa denpora. Beti jaten dut gustura. Ez. Bai? Anakardoak. Bai. Ana de Armas aktorea bitan plurala, beharko genuke anak eta ardoa. Anak ardoa. Ondo? Fruitu lehor guztokoena. Bai. Hortxe dago, gailurrean zalantzari gabe. Anakardoa? Pistatxu, Bueno, parez pare, nire ustez, Da, babian Haurain, nork nahiago du anakardoa? Eta pistatxu, Nork nahiago du pistatxoa? Nork nahiago du gaztetxera joan? Ondo. Erto. Bueno, badakigu. ITV Focus egin dugu. Bai. Doan, Maria Maialen bigarren eroglifikoa denpora. Zer gertatzen zaizu? Ezer ez. Esatu ondo. Ezer ere ez. Hori bai. Ez egindako ez ere ez. Ezer ere ez. Oso ondo. Eta bitik bi, 100 puntu zuentzat. Oso ondo.
Transizio momentu bat, Jazki. Itxaron, enau bapea doz, hemen gertatzen dien aldaketekin, Kontua da, eta denbora gantzera... Egin EITB Focus barriro. Bai, txaron, baina diot, historiala begiratuta, historialari erreparatu. Ni luzeko esku, atxeden hartu ezazu, ikasturte bat. Eta hori kentzaren oso kontrakoa nintzen, bai. Bueno, aurten adarra izan da. Hori kentzaren oso kontrakoa ikasturtea bukatzeko dana, zuek aurain adarra mantenduko zenukete? Bai, edo ez? Bai? Bai, eta orain pistolari gabe, ez da horrela behartu ez. Bai, nok, ez? Ez Ah, dago ezetzik? Datorren urtean ere, bai, mi luzeko eskuaren deia adarra, opa, orain. Azkena izan diteke. Opa, orain. Azte ardura. Azkena izan diteke, animo, Bai. Sekulako presio. Aurrera. Miluzeko eskua. Bikaina. Azkena ere bikaina. Agurreta hore, bueno, ez dakigu. Kusiko dugu. Azkena hitzan niri ez esan. Ados, momentuz. Vale. Ikasturte honetako azkena. Vale. Eta komoina ere, bai? Edo? Igual bi? Baina eta nerea, lebiziko eskua. Ez zaio ezer gehiago sartzen. Nor bilakatu digu astronauta? Adimentxuk. Aiora Renteria honintza emeitan, Ainara Ortega edo Getari Etxegarai. Honintza enbeitia. Beita, hori. Enbeita, joe. Oso. Hori, oporrak behar ditugu. Bai, Bokala? Entzun? Zema gradu? Zaramaren Iñaki abestian. 24, 28, 34, 42. 34. 34! Lau gradu, eta izerditan blai. Ze ona? Oso ona. Bokala? Segi ba? Ze objekturen nazioarteko jaialdia da Titiri Jai. Maketak, kuadroak, figura txikiak, txotxongiloak. Txotxongiloa. Tolosan, ez da? Bueno. Bokala? Beterik. Eta? Aurrera? Bai. Segi ba. Entzun? Zenbat aldiz? Zeta alderena da. Roxanne! De Police. Errazagoa zen, Bai, baina. Eta zematetan esan du? 3. Eskerrak ezen hori. Animo. Laugarren mozute. Bokala? O. Etzaio ezer gehiago sartzen. Azken errondala bestela, Bai? Bai, azken erronda. Salto ba. Nola du izena Asterix eta Obelixen abenturetan agertzen den txakurrak? Irefish. Bai, ez da. Eta? Eta U, eta? U. Etzaio ezer gehiago sartzen. Bai, izango da. Bai, izango da. Lepo du, askatzen dugu. Lepo du etxea traste zarrez beterik. Traste zarrez lepo? Claro. Bete eta? Ja, bai. Zo betela? Gongo gina, ondo? Ondo datu biografiko bat? Ondo. Mai miren! Bigarren eskua. Ez naiz gehiago gerturatuko beraren gana. Nola zuen izena, Itziber Garmendiak gure kasa saioan interpretatzen zuen pertsonaia honek. Goranela Jaio Zurine, Virginia Santos. Virginia Santos. Bai, Virginia. Oso ona, Eta bokala? Señor! Entzun hau, mai miren. Walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. Oh.
Basea Makadatakoa da, o Pretty Woman kantua, 60, 80, 80, 2010. 80. Errebotea. 80. Errebotea. 60. Roy Orbison, oso ondo. Yes. Bokala. Beti ordeka. Eta Mai eta Miren, aurrera. Ze udalerritan dago argazkiko, Gaztelua, Herriberri, Xabier, Gaubea, Zaraitzu. Herriberri. Badu Gaztelua, ez da hori. Maria Maialen. Zaraitzu. Xabier. Xabierren. Ondo. Ondo. Beste bokal bat. I. Eta? Mai Miren. Buf. Adimentsu, bertxio batekin. Esperantzarik gabeko zenbait, debekatuak dezente, mila galduak eta hainbeste, jo bakarreko aterpe. Baste kantoren bertxio egin digu, Baskalosteko kafea, badira 3 aste, hanek idatze dizutaz, non geratzen den denpora. Badira 3 aste. Errebotea. Baskalosteko kafea. Euski. Esperantzarik gabeko zenbait, Debekatua, desente. Maizu Bokala? goitxe. Oso polita. Aldeu... Bokala, aurrena. U. Ta, saiak ere egin? Bai. Eskua eman nion eta besoa hartu zidan. Jo. Ondo! Magina da, du. Komodina! Ba. Guk eskua luztatu eta azteko moina hartu, hori gertatu da. Ia beste bat, lortzen dugun, 3. hause. Lasai, denerako dago demora. Ondo? Ze izenez ezagutzen ziren CD-ak erreproduzitzeko gailu eramangarri hauek. Discman, Walkman, Walkie-Talkie, MP3. Bai? Walkman. Discman. Baizta. Belaunaldi arrakala. Bai, ez benetan beste planeta bateko mote dut batzutan. Bokala? Eta oso garestiak ziren Bai, noski. Discmanak, parkatu, Bai, eta bai, bai. Walkmana bai bere sasoian. Eta gramofonoak, eta... Lapiak. Aurrera. Zuzukanik ezer nahi. Nola du izena Gose taldearen kantu honek? Zurik bai, gero arte, rimel, error lau. Rimel. Bai horixe. Bokala? I. Segi balonean. Nor bihurtu digu Gangster, Adimentsuk, Abel Barriola, Asier Olaizola, Juan Martínez de Irujo, Aimar Olaizola. Aimar Olaizola. Bai. Beste bokal bat? O. Eta? Eskatu nahi? Ez. Beste bat. Aurrera ba, entzun hau. Ze urtetan estrenatu zen Ghostbusters filma. 73an, 84an, 19 edo 2010an. 73. 84. Orain gitxi, ikusi nuen. Bai? Telebistan nolan errepikapen Bai, baten, zegoen igu hor, ze guapa. Baina ze pelikula ez txarra. Bueno. Bokala? Entonces, Comedy Busters. Bai. Bai? Bota. Gainera. Parranda goze denak gutxi nahi. Osondo! Komodina. Ba, bigarren komodina, marka gaioka idanok Donostia 152 komodin, Eibar 310, Beasain Oñati 320 komodina. Talde bat agurtu beharko dugu, zein da zuzena, eta gero,
Oporretara, zuetako batzuk, lehenago, joango dira. Bueno, ala hartuko baduzu, Ez da txarra, eutxizuek. Lehenengo errondan, bainat, Nerea, begi bakarra dute. Polifemo, Mike Wazowski, Kefale, Tartalo, Arimas Poarrak, Plankton, Lila, Ojan Jaku, Tartalo. Oiankanu, Barkatu. Chetumal, barkatu zeuka, Alarabi eta Medusa. Tartalo. Bai, noski. Plankton. Hau peinatek ere bazekin. Maria Maialen? Mike Wazowski. Monsters, filmeko pertsonaia berdea. Polifemo. Bai, Odiseako ziklopea. Eta segurazki Tartaloren be hortik etorri. Bai, buelta hortan. Bai. Mai Miren? Chetumal. Hori Mexikoko hiria da. Maria Maialen? Arimas Poarrak. Greziar mitologiako herri bateko kide begi bakarrak, bai? Komodina. Komodinak Oiankanu kantabriar mitologiako munstroa. Argitu du? Maria Maialen? Alarabi. Markina inguruan ezaguna den izakia eta... Azken zuzena? Komodina. Bai, ez da. Futurama esan ezkero. Urrezkoa! Lila, Futuramako pertsonaia. Ondo. Urrezko bi komodin, oso ondo erabilita. Bigarren erronda, senda belarrak dira. Berbena belarra, asuna, zaingorria, intxusa, azeri guztana, izpiliku fina, jodo belarra, sasia aralia, hilarraka, txikori belarra, ereinotza. Azeri bustana. Ukenduetan erabilia, bai. Maria Maialen? Jodo belarra. Hau garatxoak entzeko erabiltzen da. Berbena belarra. Zikinkeriak eta ateratzeko. Ereinotza. Zuaitza da, bikote. Maria Maialen? Intxusa. Bai. Asuna. Zirkulazioarentzat eta ona hau. Infusioetan da hartzen da, Maria Maialen? Sasia aralia. Hau etxeko landare bada. Bainat, Nerea? Txikori belarra. Garbiketarako erabilia. Planto edo osatu? Planto. Planto. Bai, venga. Ba, oso ondo. 60 puntu zuentzat. Ilarraka perretxikoa. Hau zegoen leguztan, bo. Azken erronda erabaki erra izango da. Zeu ekasita, Maria Maialen, haize instrumentuak dira. Korneta, dultzaina, oboea, txambela, sunprinua, zarrabetea, trikitia, saxofoia, pianoa, okarina, lautea. Saxofoia. Bueno, eski. Dultzaina. Mai Miren? Korneta. Ondo. Oboea. Okarina. Okarina. Trikitixa. Bai. Auskoa naizea. Maria Maialen? Txambela. Euskal haize instrumentua. Errematetzeko aukera, bainat, Nerea. Sunprinua. Bai? Aire! Hirugarren taula. Behinat eta Nerearen zaten da berroita marruntu. Eta markagailuak adi, ziren puntu, Donostiak gure beteranoek, 310 Maiek eta Mirenek, Maria Maialen 320. Hirugarrena izango da Mai eta Miren gure Ibartarren azkena. Gertu, Ja, bai, bai. Eta borrokalari, azken erarte. Pozik bikote. Bai, oso pozik. Bai. Ibilbide, bueno, polita osatu duzu, Bai, finalik ez, baina guen. Dirurik ez, baina zer eman digu Miluzek, Mai.
Ez genuen espero. Ez noi aguantatzea, oza que superrondo. Helburuak majo beteta hor. Bai. Eta bezalde, Ilaskik ere aipatu du, oporrak segituan hartzeko aukera. Hori da. Eta oporretan, mundu guztiari kontatzeko aukera. Gun miluzen izan ginen. Miren, bai, plazer bat izan da zuekin Oso ondo, egotie. Hau pasue! Bienter. Erne lagunok, final erditara ez ezik, urrengo demoraldiko lehenbiziko saiora zerkatu baitira, Beñatetan Nerea, Maria eta Maia lehen begon dizuela. Horrek esan nahi du, sokatirara bidean zaretela batetik, baina uda osoan zehar izango duzuela hori, Oporra bukatu bezala miluzera berriz. Bueno, ondo hau. No, egongo ez dala ondo. Bai. Ala nion, ilusio hori, eta... Zer moduz dikote? Zondo? Aixe, Bueno, aixe. Bai. Zakite. Objektiboki, puntu sortari erreparatutata. Maria, Maialen! Ondo. Aixe, ez dakit baina aurrera egin du. Espero genera baino, beto. Ondo ez da? Bai. Pozik noski, Oso. Oso pozik. iritsi berrian miluzera, zautzen duzu mekanika, orain zera datorren eta, esan dut, baina... Bai, Sokatira. Sokatiran egin behar da erantzun bizkor eta argi eta zuzen, aldela. Zuzena. Aldala bai. Bueno, saiatu behintzat. Hori da. Zuek erantzuten lehenak hartu lekua, eta guazen ba, sokatirara. Denbora. Nork idatzi zuen kristalezko begi bat liburua? Aso. Miren Agur Meabek. Ze herrialdetan dago Jaipur hiria. Tailandia. Indian dago. Zein herritan jaio zen Serafin Zubiri, abeslaria? Bergara. Zubiri jaio zen. Kondairaren arabera nola du izena Nes lakuko munstroak. Nes monstro. Nesi du izena. Zein euskal lurraldetan dago Gereñu? Nafarroa. Araban dago. Eta ze hiritan dago Ajuriaenea? Gasteizen. Gasteizen. Nola du izena Lekeition San Pedroetan kutxagainean egiten duten dantzak? Kaxarranka. Bai. Zein kolore du nagusiki Danimarkako banderak? Gorria. Oso ondo. Nola du izena Elon Muskek Martera bidali nahi duen koeteak? Ez dakit. Paso. Starship. Zein herrialdetako hiriburua da berriz Antananarivo? Ez dakit. Madagaskar. Zein talderena da katedral bat kantua? Berritxarrak. Ondo. Madrilgo ze aretotan joko du ETS taldeak 2026ko apirilean? Movistar Arena. Bai. Eta nola du izena EAJ-ko Euskadi Buru Batzarreko presidenteak? Aitor Esteban. Bai. Zein jaki jatea gorroto du Mafalda komiki pertsonaiak? Espinakak. Zopa. Zein margolarirena da Maja Biluzia margolana? Picasso. Goiarena. Ze arrainen izen zientifikoa da Xiphias gladius? Legatza. Ezpata arraina. Abuztuko zein egunetan da Zeledonen jaitsiera? Lauan. Maria eta Maialen. Eutsi diogu, garrantzitsuena, sailkapena, lortzi, Bai. Ze moduz, lehen laukagune? Oso Ondo. Ondo? Gustora, bai. Oporren bizperan etorri zarete? Hori da. Bueno, horrek ze esan nahi du, tarte txiki bat hartu, baina berriro beste Bueltan emateko indartsu. aukera izan Hori da. dugula. Bai. Udederra pasa, Maria Maialen. Ez da frantziarra, Beñatetan Nerea, oporretara joan aurretik, beste finaltxoa jokatzea. Zago ezki. Bueno, jokatzea ez. Iraztea. Esan dugu, ez genuke hemen oporretara joan nahi da zakua hemen ahaztu, Bada garaia, hautsak jandezan. Bai, oso final polita izango zen. Noski, zakua ere alakoa baita. Gaur, miluzen, jokoan, Adi? 19.950 euro. Oso ondo, Eta oso ondo, oporrak hartzeko prest. Agura ingo gure launa! Aupa! Hortotzuek! Aniturri ikastetxeko ikasle finak, oso finak. Sakua! Banazingu! Ia, venga, energia hartuko dugu. Etxekuei deialdi egin gurekin bat egiteko. Eskuratu taperra eta kantinplori udarako oso... Egokiak izango dira. Bai. Eta batez ere, esan mila esker bigarren urtez hortxe gonzarete aplikazioarekin gurekin bat egiten gauero. Hau pasuek eskerrik asko negotik Beñatetan Nerea, Beñetxien egon ziren miluze ikusten dut esan zuten gu lehiaket horretaragoaz, esploratu egingo dugu lehiaket hori, eta ikusi egingo dugu zer gertatzen den. Eta aldala lurraldearekin bat egin,
Bai, ez da? Bai. Ulertu duzu? Bai, esploratzaileak Ez edo. dugu lertu zer? Bi eritzen ez zer ulertzen. Nerako bai. Bueno, esploratzaileak. Herrialde edo leku bat esploratzen duen pertsona, orain urte batzuk, mende batzuk modan zegoen, gehiago gaur egun baino. Ja dena esploratu da, bota. Espedizioak egiten dituena leku ez ezagunak deskubritzeko, baina nerea sorteon, esploratzaile geografikoak izan ziren denbora. Roald Amundsen, Ui, ez dizunatzen. David Livingstone, Bai. Ada Lovelace, Ai, ez dakit. Ez. Frederick Douglass, Nirea. Ideiek ez. Josephine Piri, Nik ez dakit norra. Emakume zoko kurrean. Rosalind Franklin, Ez. Hau da ADN-arena. Vale. John Franklin, Igual hau bai. Venga, hau bai. Ingrid Christensen, Ai, ez dakit. Ez. James Cook, Sonatzit? Bai, niri sonatzit. Bai. Harriet Tubman, Venga, jatzo baiet. Venga, vale. Ernest Shackleton. Ez dakit. Bai. Vale. Egiaztatu egingo dugu. Lauaka atxamaikakoan. Hemendik honean, adibidez. Bai, nik ez etzetikan. Vale, Frederick Douglass, adibidez. Vale. Eta Ronald Amundsen. Amundsen. Venga, vale. Eman. Ta ia, ber. Emakumezko karra horretan ze, baina denak Vale. izanezkoak ez Bat dira bai bestia bakats. ez. Barroaldi igual ez. Venga, Ez ba. dakit. Douglass. Vale. Ah, ez barkatu. Eta orain hemendik honea beste bi, adibidez. Besken igual Josephine edo bibetako bat pasako nuke. O Vale. Harriet kendu, ez dakit. Venga, Harriet kenduta bai Josephine Harry. Vale. Vale. Aurreko azuruna ondo zeon. Orduan. Ha. Zintu zegu orain? Ingrid zergatik anez. Zakit. Pasadeu Harriet eskuetikan ezkerreta. Venga, ba, Ingrid. Bai. Eta Rosalind bitako bat seguro ez aldatu. dut. Bitako bat aldatu. Vale. Ba, Zentu pasaitu lehen? Josephine pasadeu eta ondo uste dut. John Franklin ez dakigu. Kuk pasa dugu? Ez bai, Cook baien da, hori aseguro. Vale, Livingston bai, Douglas pasa dugu, igual gaizkiago. Vale. Ez hori lehen Eta izan da. ada pasatzen dugu eskubira. Eta Douglas ezkerreta. Ez Eta dakit. gauzten dago. Bai, porque hau ez dugu. Berez iraldak da imarko gentuzke, baina... Hiru? Ah, Ez, hiru jaio genitu. karo. utzi hori. Horun besta, no. Ez saiatzea. Denpora? Bainat nerea. Hauetako bi, Norvegian. Jaio ziren denpora. Vale, A ver, Roald, Hori igual. izan ziteken. Ada ere izan daiteke. Ez, izanagatik. Zekinik. Lovelace. Zehari ez, Franklin ez, Franklin ez, Christensen izan diteke. Baina, Christensen... Christensen eta Amundsen. Baina, izanagatik. Bainat nerea, zer? Bueno, urrezkoa agian bai. Sen hoi eso Bai. nordikoa da, ez? Pensatzen du? Hori esan du zenak. Hoi esan du zenak, hoi da. Livingstone. Bai, fijo. bai. Afrikan ibiletako esploratzailea esklabutzaren kontra borrokatzeagatik. Ezagun egintzena. Dori benetan hori esaldize? Zer, Livingstone, bai? suposatzen dut. Bai, ez da. Bai, Ez dakit. ez dakigu. Enitzen bertan, ni. James Cook. Ezaguna. Bai. Royal Navyko kapitaina, esploratzaile eta kartografoa, Ozeano Bareko Cook uhartek bere izena daramate. Hau zatitu egin zuten, bertako batzuk. Aber, buruz nabil, baina hau hil egin zuten. Ah, bai. Bai. Esploratzaile ibilita. Karo. Shackleton. Bai. Eta eroi kontsidera daiteke bera, haren endurance, ontzia, izozetan harrapatuta geratu baitzen, eta tripulazio osoa bizirik mantentzea lortu zuen 2 urtez. Ostras. Bai, ezaguna da. Rosalind Franklin, peinat badakigun orden. Bai, DNA-aren irudia teazuna. Planktonen ikerketarako ezinbestekoa. Eski ba, biofizikaria, eta bai, DNA-aren irudiak ateratzea lortu zuen lehena. Bera. Harriet Tubman, ez? Aktivista hau, aktivista afroamerikarra, eta jende askori esklabutatik ies egiten lagundu ziona. Esploratzailea ez. Ingrid Christensen. Bai?
Antartikan lehorreratzen lehen emakumea bera. John Franklin? Ipar-mendebaldeko pasabidea zeharkatzen saiatu zen, ez zuen lortu, baina bide eman zion The Terror izeneko serieari. Ez eskoremoan Frederick Douglass? Afroamerikarren eskubideen aldeko ekintzailea, idazle hau ere. Oso ondo. Bai. Josephine Piri, bai eskoremoan? Ondo. Artikora espedizioa egin zuen lehen emakumea. Ada Lovelace? Mugitu egin dugu, ez eskotik bai eskora, zuzena da. Matematikaria. Ondo. Ezaguna, beste berreskuratzen ibili dira, eta ikatuko dut esateko Elujarrek baditu, zientzialere emakumei buruzko liburutxuek eta Lovelaceen, figura berreskuratu dute, Amuntzen egopolora joan dakue. Bainat, Nerea, bikain 250. 1000, hobeto? Oporretara joateko txarrak ez, A ver. Zerrendara begiratu hauetako bi Norvegian jaio ziren. Roald bai, porque sonatzit Norvegiara zala. Ez Antartikakoa, bai. Bainat bai ez dinozu Roald bai. Ezkenekin behar zani. Bai. Amuntzen. Bai? Borg, irian jaioa. Norvegian. Bale? 7.500 momentuz. 8.500 unekin, oporretara. Baina eta Nerea. Joe. 1.000 euro! Banatu behar ditugu gaurko egunien. 1.000 euro urrezko galdereri esker miluzeko 3. denboraldiko azkenean. Bainat Nerea, erantzun zuzena da, Ingrid Christensen. Urrezko galdera, bai? 1.000 euro, bai? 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 Ez dakit. Christensen, bai? Beñat eta Nerea, ikai, 17. saioan erne, beste 1.000 euro irabazita, 8.500 denera, gozatu oporrak, iraian bueltan, hau bazue. Bueno, zer esan zuei, plazer ikaragarria izan da 3. denboraldi zemen zegoeti esarrezan lantxonzu. Bikain, Plazerra dela. Irainetik aurrera gehiago, Lantalde guztiari eskerrik asko, etxeko guztiari eskerrik asko, Gabon! Urana pasa!